Egunon, gaur azido oso azidoak ikusiko ditugu. Konposatu hauek, molekula hauek, ez metal batez, oksigenoz eta hidrogenoz daude osatuta. Ikusiko dugu nola izendatu eta formulatzen diren. Bi izendatzeko modu ikusiko ditugu, tradizionala eta geroago sistematiko ikusiko dugu. Tradizionalean, azido hitzarekin hasi egiten da. Gero, ez metala jarriko dugu, eta amaieran atxizki bat zeinaren bidez adieraziko dugu ez metalaren oxidazio zenbakia zein den. Adibide bat hartuko dugu HbCO3 molekula. Beno, hemengo elementu guztien, atomo guztien, oxidazio zenbakiak batuta 0 eman behar du. Badakigu hidrogenaren oxidazio zenbakiak plus bat dala. Oxigenoarena minus B dela. Beraz, eraketa simple bat egin aldugu. Bi hidrogeno ditugunez, bakoitza plus bat oxidazio zenbakerekin, eta hiru oxigeno ditugunez, bakoitza minus bi oxidazio zenbakerekin, gehitu egiten badiogu ez metalaren oxidazio zenbakea, pasero non behar du, beraz, bi bider bat, bi, gehi ez ezaguna, ez metalarena, ken irubiterbi 6, 0 mon behar du. Argi dago, isa, kaso honetan, plus lau izan behar dela. Badakigu, karbonoaren oxidazio zenbakiak bi direla, plus bi eta plus lau. Positiboak direnean, klaro. Eta orduan, badakigu, handiena dekin, oxidazio zenbakia handienarekin ari dela jolasten. Beraz, argi dago, erabili behar dugun atxizkia ikoa dela. Beraz, HbCO3 molekularen izena izango da azido karbonikoa. Ikusiko dugu beste kasu bat, HbSO4. Gauza bera, hidrogenoaren oxidazio zenbakia plus bata, oxigenoarena minus bi, beraz hemen plus bi daude eta hemen ken sortzi. Argi dago, sufraren oxidazio zenbakia plus 6 izan behar dela, baturak 0 emateko. Beraz, oxidazio zenbaki haundienarekin ari denez jolasten sufreak, 2, 4, 6, euke alditu, azido sulfurikoa izango da. Nomenklatura sistematikoa. Kaso honetan, hasi egiten da hidrogeno jartzen. Gero, aurrizki bat jarriko zaio, oxo hitzari, aurrizki honen bidez, adieraziko dugu zenbat oxigeno dagoen, molekula honetan, gero ez metalaren izena etorriko da, ato atxizkia jarriz, eta parentesen artean zehaztuko dugu zein oxidazio zenbakirikin ari da jolasten ez metala. Ikusiko dugu. Adibidez, HbCO3, lengo molekula bera. Hidrogeno, hiru oxigeno daudenez trioxo, karbonoa adierazten du, karbonoa dela esmetala, atoa txizkia, kasu guztietan berdina, eta parentesen artean lehen atara dugun oxidazio zenbakia. 6. Beraz, geldituko litzaiguke. Hidrogeno, trioxo, karbonato. Bueno, honekin egin dugu moduan, saiatu beharko zarete, kuadernoan ekiten urrengo klaserako, zelan deituko zan nomenklatura sistematiko erabiliz, molekulau eta bestea. Eta gauza bera egin, nomenklatura tradizionalarekin, nola izen irakorko genuke HbSO4 eta nola izendatuko genuke HClO4 molekula. Nola formulatzen da? Formulan beti jartzen da. Hidrogenoa lehenik, gero ez metala, eta gero oksigenoa. Bakoitza bere azpi indizekin. Normalean ikusiko dugu fosforo eta boro eta holako kasu batzuk kenduta behau bat izango dala. Isa, esan dugu ez metala izaten dela, baina gerta daiteke transiziozko metalen bat karbono eta manganesoak izaten dira adibideak, ba, egon aldiren labe oxoazidoak eratzen. Nola formulatuko dugu izen tradizionala ematen badigute?
Adibidez, azido nitriko. Beno. Kasu honetan, egin behar dana da, lortu behar dugu jatorrizko anhidridoa. Bai? Nitrogenoa oksigenoarekin lotu egiten zenean sortzen zen molekula. Anhidrido horri gehitu ingo diogu ura eta lortuko dugu formula zuzenean. Adibidez, azido nitrikoa ematen badigute, atara barko dugu zein dan anhidrido nitrikoa, ura gehitzeko. Anhidrido nitrikoa izango da NO oksigenoaren oxido zenbakia minus bi azpindize modu jartzen zaio nitrogenoari, eta nitrogenoaren oxidazio zenbakia nitriko izan da, ondiena da, beraz, plus bost dena, oxigenoak eramango du azpindize moduan. Horri gehituko diogu ura. Bale. Hasiko gara zenbat hidrogeno dauden ikusten. Bi hidrogeno, HB. Zenbat hidrogeno, NB. Zenbat oxigeno, hemen bost, eta hemen zeigarren bat, beraz, osei. Kaso honetan danak bikoiteak direnez, simplifikatu egiten da. Eta galditzen da, HNO3 hori izango da azido nitrikoaren formula. Beste kasu bat izango litzateke azido perklorikoa. Kaso honetan, anhidrido perklorikoa zehaztuko dugu eta gura gehitu. Anhidrido, kloro, oksigenorekin lotuta, perklorikoa denez, oxidazio zenbaki altuenarekin jokatuko du, gogoratu kloroak dituela plus bat, plus iru, plus bost, plus aspi, beraz, handienarekin plus aspi zingo da, aspin dizi moduen erabango du oxigenak. Eta oxigenaren oxidazio zenbakia, bi kloroak erabango du aspin dizi moduen. Gehituko diogu ura, eta geldituko da. Bi hidrogeno. Bi kloro. Zazpi gehi bat. Sortzi oksigeno. Bikoiteak direnez, kasu honetan ere, simplifikatu izango da eta geldituko zaiguna izango da HCl O4. Eta izen sistematiko ematen badigute, adibidez, hidrogeno tetraoxoseleniato 6. Kasu honetan badakigu hidrogenoa dagoela, baina ez dakigu zenbat hidrogeno dauden molekula honetan, badakigu lau oksigeno daudela eta oksigeno bakoitzaren oksidazio zenbakia minus bi dela eta selenioa dagoela bere oksidazio zenbakia plus 6 izan da. Beno, baturak gogoratu zero eman behar duela. Beraz, ez dakigu zenbat hidrogeno dauden, bakoitza plus batekin, gehi 6 oksidazio zenbakia selenioarena, gehi lau hidro oksigeno bakoitza minus birekin, honek 0 eman behar du. Beraz, A gehi 6 keen 8 eman behar digu 0. Beraz, A bi izan behar da. Beraz, formule izango litzateke HB, SE, O4, O4.